Bueno, Pello Mariotaino, egia esan oso nire iritziz behinipin oso pertsonai interesantea da. Baina erabiliko ditut Koldizak Errenen hitzak adibidez. Zer, bera ez delako bakarri poeta, Pello Mariotaino, baizik eta bere garaiko pertsonaia ere delako. Buru belarri murgildua gainera, bizimodu hau aurrera ateratzeko abentura horretan. Izan zen irakasle, izan zen ferratzaile, izan zen kontuzain, izan zen tabernari ere, izan zen. Gero politikaren abenturan ere, oso importantea, foruzaletasunaren bilakaera islatuz, edo noski, hitzaren abenturan. Zertik, idatzi zituen behartxo pila, sortailerrak, baita ere abertazetarako letrak, baita ere opera libretoak. E, 89-90 hori inguru hortan, horrazten geha eta bere hiltzeraino eramaten gaitu filmak. Eta hori gertau zen, 1910ean. Guk bi hamarkada horiek hartzen ditugu, jorratzen ditugu. Zertik gaina izan ziren Otainoren urte emankorrenak. Obra gehien idatzi zuena, ezberdina gainea, ez bakarri bertsoak eta izaten zuen, nahi badutako opera libretoak eta beste gauza asko idatzi zituen. Eta ere izan zen, bere urte emankorrak izatez aparte, bere evoluzio politikoa ere garai horietan ematen da. Garai horiek pentsau foruek desagertzekin batera Euskal Herria gaitu zen hankaz gora. Ekonomia zehon, ala zehola, gazteak eziliora jun beharra, edo Amerika gehitea. Orduan giro guzti hori nolabait erretratatzen dugu, eta gainera erretratatzen dugu bere evoluzio politikoari jarraituz, eta horretarako gainera bere obra ezagutuz. Azkenean bere hitzak edo bere bertsoak erabiltzen ditugu histori hori kontatzeko. Azkenean emigrazioa datorkio, zeren nungutasunaren abentura horretan ere bai. Zeren joan zen eta itzuli zen. Joan zen berriro eta berriz itzuli zen. Hirugarrenez joan zen Argentinara. Kantagai hartu zuen, ura, eta ja etzan itzuli. Bertako errekaldeko semea da, Pello Mariotaino bere itzala bi kontinentera iritsi da. Eta gaur egun nio nintzenean adibidez Argentinan, sumatzen dut, eta han gertatzen da alderantziz. Hango gaztek, adibidez, gehiago ezagutzen dute Otaino, helduak baino. Pentsatu, ze diferentzia den gauzak. Zertikan, gaur egun badaude bertso eskolak, edo badira dantza taldeek, eta badira euskarazko klasek, eta horien bitxartez nolapait iritsi dira Otainoren gana. Gero, zeran ere bai, La Platako Unibertsitatean ere badago katedra, euskarako katedra, eta noski bere izena darama. Izango zaituko duen, baina joan nahi detostera. Ongi diozun bezala, ez da izango lehen auzolana Otainoren zabeak oso beti izan die pobreak, eta orduan ja bere garaian ja egin ziren bi auzolan, egin ziren. Lehenengoa, adibidez, Iraola editoreak bultzaturik egin zen. Berak nahi zuen bere bertsoak eta bilduma bat egin, eta liburuxka bat atera, baina horretarako lehenbizi zein zuen, dirurik etzeon eta orduan zein zuen. Pues, erosleak aurkitu aurretik. Erosleak aurkitu zituen, eta orduan egin zuen liburua, zerbait izenekoa. Bigarren auzolana, ere oso importante izan zen bere bizitzan, zertik. Hor bildu zen diruari esker, egin ahal izan zuen azken bidaia Argentinara. Aldi berean beste gauz batzuk ere bilatzen ditugu auzolanarekin, baina bereziki gure sortzaile hauek, gure ikastoletan, gure eskoletan, gure udaletxetan hor utzi. Eta auzolanean laguntzen diguten eragile guzti horiek jasoko dute liburu eder batekin batera, jasoko dute pendrive edo lapitza formatuan filma hori, euren erara erabiltzeko. Baina zuek lagundu mesedez, ekarpenak egiten.
bai mezenazgo lege, kultura legean bitartez, desgrabazio fiskalez egiten da, edo bai zuzenean sarrera bat erosiz. Ni hemen bizi naizen artia, arren egon zaitez. Otaino izan da, hemen jartzen hemen zela, uste dut direla Aita Zabalaren hitz batzuk dira, Antonio Zabalak ez da nizitxuna ez, euskara bizi bada, Otainoren bertsoak ere biziko dira. Otaino bere bizitza guztia eman dio euskarari batez ere, euskarari. Ez bakarrik bertsogintzan, ez bakarrik bertsogintzan zertik, esan duzudan bezala, buru askarrekoa zen, oso aditua eta izugarriko ekarpenak egin zion. Nolabait behaz izan bertso idazten eta bertso paperak zabaltzen. Bertsoa zabaltzen bertso papere bitartez. Eta horrek izugarrizko bultzada eman zion bertsogintzari. Orduan, Otaino esan duzudan bezala oso euskara izan da beti bere ardatza. Hor jarri ditu ahalegin guztiak. Badu beste kopla bat ere oso polita, hemen triptikoan ere azaltzen da, ez? Ama euskarak hau esan zidan, jarririk begi alaiak. Horregatikan nakarronera, berari lagundu nahiak. Gutxinezake oso txikiak, dira nik dauzkadan gaiak. Baina pozkiroz egingo ditut gauak, egun, aste jaiak. Leku pixka bat Euskal Herrian eskatzeizuet anaiak. Euskara zan bere nortasuna nolabait. Onbulaztana maitatzen za.